Gaueko 11 izateko 23 minutu falta diren honetan, Alberdik eta Espositok lauterdiko promozio txapelketan Bilbon jokatu duten bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu alde batetik, Unai Alberdik lehengoan Josu Eskirozi irabazi ziola 22 eta 16ko emaitzarekin, eta Odei Espositok berriz Andoni Gaskue garaitu zuen Tolosan 22 eta 9ko emaitzarekin. Honen bestez, biak ala biak puntu banarekin iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, baina egia zen Unai Alberdik irabazten bazuen, jada finalerdietarako txartela eskuratua izango zuela eta automatikoki Andoni Gaskue kanpoan geratuko litzakeela, eta aldiz Odei Espositok irabazi du eta irabazi izan balu, dena irikita geratuko zen. Beraz, dena oso irekita geratu da, esan bezala 22 eta 16 irabazi baiti Odei Espositok Unai Alberdiri, ona izan ez den norgehiagoka batean, ez? Azkenean, biek ala biek ez dute euren mailarik onena eman, oso lotuta ikusi ditugu hasieratik, eta azkenerako bai, Espositok irabazi du, baina behar bada azken zati horretan askoz ere erregularragoa izan delako eta aukera askoz ere gutxiago eman dituelako. Nola nahi ere hasieratik oso parekatuta joan da partida, esan bezala biak oso galtzaile ibili direlako, egia da tarteka marteka tantu honen bat egiten zutela, batetik Esposito sakeei eusten oso gaizki ikusi dugu hasiera horretan, eta Unai Alberdik ere sakearekin ez zuen bat ere asmatzen. Gero ordea piloteoan behar bada bai Espositok askoz ere biziago ibili duela pilota, eta askoz ere pilotakada zuzenagoak jo dituela. Unai Alberdik bere zeharkako joko hori gehiago egin du, baina horrera arte behar bada esango nuke biak ala biak oso parean ibili direla, baina Unai Alberdi beste patxada batekin bezala ikusten zela, ez? Behar bada bera etzen ongiari Unai Alberdi ere, baina bai beste patxada batekin ikusten zela. Gero norgehiagoka erditikan aurrera 15 eta 13 aurreratu da Unai Alberdi, baina hortikan aurrera ia tanto guztia jarraian Espositok egin ditu. Hor Espositok egin duena izan da alde batetikan bat ere ez galdu, eta Unai Alberdik hor galdu egin du, eta hor egon da gakoa. Unai Alberdik hor pilota asko galdu ditu, horrez gain esan bezala Odei Espositok askoz ere biziago ibili du pilota, eta horregatikan hautsi ditu pronostikoa gaurkoan astigartarrak, eta finalerdiak oso hurbil ditu, oraindik ere edo zer gerta daiteke, baina finalerdiak oso hurbil ditu, ia limurtzen ari da finalerdi horiek behatz puntekin ukituak ditu, eta gehixeago ere esango nuke Odei Espositok, baina oraindik ere azken norgehiagoka geratuko litzaioke Josu Eskirozen aurka, eta ikusiko dugu ea zer egiten duen norgehiagoka horretan. Esan bezala beraz, Unai Alberdik Odei Espositok 22, Unai Alberdik 16, Bilbon hauxe izan da norgehiagoka honen inguruan esan behar genuena. Hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.